Eusko Jaurlaritzak ez du asko itxaron bere iragarpen ekonomikoak okertzeko. Errusiak Ukraina inbaditu zuenean aurreratu zuen gerrak kalte egingo ziola Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako ekonomiari, eta jada jarri dizkio kopuruak geldialdi horri. Hazkunde iragarpena 6,7tik 4,5 txikitu du. Hau da, hazkunde sendoa izango da eta 3 lurraldetako barne produktu gordina pandemiaren aurreko mailara itzuliko da, baina ez du gaindituko uste bezain beste. 2023rako ere suspertze handia iragarri du, 4,4 batekoa. Gainera, Ukrainako gerraren testuinguruan premiazko bi finantza lerro abiatu ditu Jaurlaritzak, berehala indarrean ezarriko direnak. Batetik, Finantzen Euskal Institutuak Elkargiren hitzarmena sinatuko du, mailegu lerro berezi bat zabaltzeko Ukrainako, Errusiako eta Bielorrusiako bazkide komertzialak dituzten euskal enpresa eta txikientzat. Bestetik, finantzatze lerro bat atonduko du. Jaurlaritzak enpresa mota guztientzat kontuan izanik, egungo ziurgabetasun egoeran zailago edo garestiago izan dezaketela finantzaketa lortzea edota elkargiren lerrotik ezin dituztelako behar horiek. Kasu horretan, enpresek eskura izango dute Finantzen Euskal Institutuak finantza entitateekin 50%ean konfinantzatutako maileguen eskaintza osoa. Arratsaldeon guztioi, tiragarri dituzten neurriok Bingen Zupiri Eusko Jaurlaritzako bozeramaileak eta Pedro Azpiazu ekonomia sailburuak Ukrainako gerraren ondorioek nabarmen jaitsi dute. Aurreko aurreikuspenaren hazkunde maila eta langabezia tasaren aurreikuspenak aldatu dira ere. Gurean gaur magazinean Zupiria bera izan dugu gonbidatu nagusi gisa eta horrela aritu da krisi batean murgiltzen ari garen galdetuta. Uste gendun, 6 edo igoko zala eta iritsiko ginala 2019ko mailara. Eta zentzu horretan egin genituen Jaurlaritza bezala aurrekontuak, baina, Errusiak Ukraina okupatu ondoren gertatzen ari den egoera ekonomiko honek eraman du ogasun saila horren berrikuspen bat egitera. Atzoz, Azpiazu sailburuak esan zuen bezala, ez gara gure ekonomia ez da 6 igoko, 4 igo daiteke, eta berak garrantzia handia ematen zion, igokuntza horri, ez da? Oso garrantzitsua delako. Orain dela 2 urte ez ginean 4 azten, gure ekonomiatzen 4 azten urtero. Orduan berak esate zuen naiz eta prebizioak jaitsi, egongo den, ez erokortzen ez bada, edo gehiago okertzen ez bada, egongo den igoera edo hazkundea handia izango dela. Ukraina izpide beste kontu bat, 3 milioi pertsonak baino gehiago ihes egin dute bertatik, Errusiako otsailaren 24an inbasioa hasi zuenetik, Nazio Batuen arabera, gehienak emakumeak dira. Besteak beste, Berlingo tren geltoki nagusia Ukrainar errefuxiatuen harrera gune handi bilakatu da gainera, eta egoera zaurgarri horretan, giza trafikoaren biktima izateko aukerak biderkatzen dabiltza tartean, neska Ukrainarren bila dabiltza proxenetak. Ane Irazabal kazetariak hainbat emakumeren lekukotzak jaso ditu, eta berarekin egin dugu konexioa gaur auzian sakontzeko. Gerra gehienetan gertatzen den bezala, azkenean emakumeak bilakatzen dira gatazka guztien biktima bikoitzak, ez? Eta kasu honetan ere ikusten ari garena da, ez bakarrik Berlinen, baita Polonian eta Mugaldeko herrialde askotan da, proxenetak errefuxiatuen ahultasun egoeraz probetxu hartzen saiatzen direla, eta nolabait Berlingo tren geltokian, baina baita Polonian ere, emakumeengana hurbiltzen dira, batez ere bakarrik bidaiatzen duten emakumeengana, nolabait emakumeen salerosketa sareetan sartzen dituzte. Berlinen egin dutena izan da horrelako segurtasun protokolo bat martxan jarri, ikusi dutelako emakume asko oso beldurtuta iristen zirela, ez zutela voluntariok ematen zizkieten adibidez urbotegietatik edan nahi, narkotizatuko zituzten beldur, eta orduan kartelak banatzen hasi dira, eta ematen hasi dira emakumei esaten mesedez inori ez emateko haien pasaportea, mugikorra betik eskuan eukitzeko, eta ez joateko voluntarioen zerrendetan erregistratuta ez deuden herritarren etxeetara, eta dirua inoiz ere ez jasotzeko, ez? Ikusten ari garelako, edo Alemaniako poliziak ikusi duelako, badaudela dagoeneko sareetan, iragarkiak non gizonek emakume ukrainarrak eskatzen dituzten, eta proxenetek emakume ukrainarrak
proposatu prostituziorako. Nazioarteko lerroburuekin jarraiki Korsikara begira, Alexandri eta Ferrandi presoak beranduenez apiril herrialderako hurbilduko dituzte. Bi militante nazionalistek leku aldaketarako eskaria egin zuten, DPS estatusa galdu ostean asteon zendu den Iban Kolonaren kontrako erasoaren ondoren sorturiko testu inguruak erabakiak hartzera behartu du. Frantziako gobernua eta egoera baretze aldera, Jan Castex Frantziako lehen ministroak DPS bereziki zainduriko presoen estatusak kendu zien bi preso horiei hilaren 11an estatus hori gabe Alexandrik eta Ferrandik Korsikara hurbiltzeko eskaria egin ahal izan dute eta hala gertatu da. Haien abokatuarekin beharrezko kontsultak egin ostean hartu dute erabakia. Gainera biek ala biek 2017tik eskatu aldute baldintzapeko askatasuna, baina orain arte ezezkoa jaso izan dute DPS estatusa izateagatik. Hortaz ikusteko dago zer gertatuko den apiriletik aurrera. Korsikako mugimendu nazionalistak horiek askatzea ere eskatu du. Alexandri eta Ferrandi 1989an atxilotu zituzten eta 2003an bizi osoko zigorra ezarri zieten Claude Erignac prefetaren heriotzarekin zerikusia izan zutelakoan. Harrez geroztik Frantzian betetzen ari dira kartzelaldiak Paris inguruan. Bestaldetik Espainiak Marokoren autonomia planari babesa eman izanak haserrea sortu du Euskal Herrian bizi diren sahararren artean eta mendebaldeko sahararen askapenaren aldeko elkartasun mugimenduan. Atzo elkarretaratzak egin zituzten Bilbon, Donostian eta Gasteizen eta gaur mobilizazioa egingo dute Iruñean Espainiako gobernuaren ordezkaritzaren aurrean. Atzoko elkarretaratzeetan Espainiako gobernuburu Pedro Sánchezen traizioa salatu zuten eta Sánchez entzun Sahara ez dago salgai, Maroko hiltzaile Espainia babesle eta antzeko oihuak egin zituzten parte hartu zutenek. Hiru puntu nagusitan banatu ditu komunitate sahararrak bere aldarrikapenak. Batetik gogorarazi dute mendebaldeko Sahara ez dela Marokoko lurralde osotasunaren parte eta hortaz deskolonizatzeko zain dagoela lurralde ez autonomoa dela. Bestetik azpimarratu dute Espainiar estatua dela lurraldeko potentzia administratzailean eta ezin duela bere erantzukizuna bertan bera utzi, hirugarrenekiko akordio alde batera utzita. Azkenik deitoratu dute autonomia onarpenaren bidez, Espainiar gobernuak nazioarteko erakundek salatutako giza eskubideen urraketak eta baliabide naturalen esplotazioa babesten dituela. Eiba Meiara, Saharako gazte askeak taldeko kidea, izan da Bart Gakoak saioan entzun dezagun. Eta abantunatuta sentitzen gara nazioarteko komunitatearen aldetik eta zehazki Espainiarekin berriro ere. Batez ere ikusi ondoren nola mobilizatu diren Ukrainatik. Bidean beste harri bat guretzako da, baina berriro altxatuko gara, erabaki askearako bidean aurrera egingo dugu. Hori da gutxi gora bera guri sentimentua eta nire inguran ikusi dudana. Hori bai, ez diogu inoiz guri kausaren alde borrokatzeari utziko. Lerroburuekin jarraiki eta gaiz aldatuta, abiadura handiko trenaren aurkako alternatiba proposatu dute trenaren aldeko plataformek eta sindikatuek. Nafarro Araba eta Burgoseko abiadura handiko trenaren aurkako plataformen helburua, kontsentsua lurraldearen kohesioa, gaitasun teknikoa eta ingurumenaren babesa bermatzen duen proiektua egitea da. Atzo aurkeztu zuten egitasmoa. Burgos, Araba eta Nafarroako trenaren aldeko plataformek gaurko egunarekin abian jarri dugun crowdfunding kanpainaren berri eman nahi dizuegu. Kanpaina honen helburua gaur egun atzerendako tren korridore esklusiboa den proiektuaren aurrean benetako azterlan alternatiba bat lantzea da. Aparte, gizartarloko gaiei helduta, astelehenetik COVID-19 positibo emandare ez da bakartu beharko Hego Euskal Herrian kasu asintomatiko eta arinei begirako erabakia dela ebatzi dute Osasun Ministerioak eta Autonomia Erkidegoek euren aburuz zaurgarrien zaintza da orain xedea. Eta lerroburuekin bukatzeko berriz, zoritxarreko albistea, Juan Ignacio Lorente hilda, 1980an Everesteko gailurrera iritsi zen Euskal Espedizio mitikoaren erreferenteetako bat,
zeina simbolismoz beteriko kirol konkista izan zen Euskal Herrian. Juan Ignacio Lorente hilda 1980an Everesteko tontorrera iristea lortu zuen lehen Euskal Espedizioko kide eta medikua 82 urte zituen Gasteiztarra zen eta mendizaletasunean ez ezik medikuntza munduan ere ezaguna zen oftalmologoa baitzen. Eta lerroburuak horrela direla, heldu diez eguneko argazkiari maileguak adostu ditu Jaurlaritzak, Ukraina, Rusia edo Bielorrusiarekin harreman komertzialak dituzten enpresentzat. Printzipioz 10 milioi eurokoa izango den finantzatze lerro bat sinatuko dute, Finantzen Euskal Institutuak eta Elkargi Kaiara Durreta. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako enpresek 10 milioi euroko finantzaketa lerro berria izango dute Ukrainako gerraren ondorioak arintzeko. Finantzen Euskal Institutuaren eta Elkargiren arteko hitzarmen bat sinatuko da, 10 milioi euroko finantzaketa lerro bat aktibatzeko. Eusko Jaurlaritzak ez du asko itxaron bere iragarpen ekonomikoak okertzeko. Izan ere, hazkunde iragarpena 6,7tik 4,5 txikitu du gerrak. Aurrikuspena baino 2,2 puntu gutxiago. Hau da, hazkunde sendoa izango da eta 3 lurraldetako barne produktu gordina pandemian aurreko mailara itzuliko da. Baina ez du gainituko uste bezain beste. Bestalde enpleguari dagokionez, 2022an langabezia tasa 9,5koa izango da. Aurreko datuek 9,2ko langabezi tasa planteatzen zuten. Finantzen Euskal Institutuak Elkargiren hitzarmena sinatuko dugu mailegu lerro berezi bat zabaltzeko Ukrainako, Errusiako eta Bielorrusiako bazkide komertzialak dituzten euskal enpresa ertain eta txikientzat. Izan ere, Europak eta Espainiar estatuak bideratuko dituzten laguntzen esperoan, premiazko zeinbait neurri adostu ditu Jaurlaritzak. Kanpotik iritziko diren laguntzak egiturazkoak izango baitira edo baliteke epe luzean heltzea. Enpresarago Iñigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariak Bilboko irratian azaldu duenez, garraio sektorerentzako zein lehen sektorerentzako neurriak ezartzea ere aztertzen ari dira. Pero todo esto complementado también con lo que es la afección generada aquí en lo que es el servicio o lo que es la logística, lo que es el transporte, lo que es el sector de la distribución y ante ello, bueno, cuáles son las medidas que podemos ayudar también atendiendo a lo que es el sector primario, el sector agroalimentario, el sector pesquero, el sector agrícola, el sector ganadero. Es lo que estamos analizando desde el Gobierno vasco y Diputaciones en lo que sea nuestro ámbito competencial. Horrez gain ekonomia arloko gaiekin jarraituz, garraiolarien grebak 10 egun bete dituen honetan, 3 sindikatuak Eusko Jaurlaritzaren ordezkariekin bilera izan du sektoreak bizi duen krisian esku har dezala eskatzeko, bestalde merkantzia garraioaren sektorari laguntzeko aste honetarako neurriak iragarri ditu Espainiako gobernuak, baina iragarpen horrek ez du garraiolariek abiatutako greba mugagabea gelditu. Are indar handiagoa hartu du lan uzteak eta eragina gainera gero zetan nabariagoa da. Garrailarien grebak 10 egun bete dituen egunean, 3 sindikatuak ibilgailurik gabeko protesta egin du Gasteizen. Horrez gain, Eusko Jaurlaritzako lurralde plangintza, etxebizitza eta garraioetako sailburu ordeekin bildu da sektoreko gatazkari irtenbideak bilatzen saiatzeko. Bitartean, merkantzia garraioaren sektoreri laguntzeko neurriak iragarri ditu Espainiako gobernuak eta Santisen esanetan asteon akordioa egongo da errepideko garraiolariekin. Erregaien prezioaren igoera arintze aldera. Iragarpen horrek baina ez du garraiolariek abiatutako greba mugabea gelditu. Are eta indar handiagoa lortu du lan usteak. Gainera patronal batzuek horien artean Fenadismerrek grebarekin bat egitea erabaki dute. Hala ere, Gipuzkoako garraiolarien elkartea Fuitransek oharbidez jakinarazi duenez egungo egoeran greba egitea ez da eraginkorra. Hori bai, bat dator autonomo elkarteen eskakizun gehienekin. Edonola ere, Hego Euskal Herriko garrailarien greba edatzen ari da eta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako industria batzuk geldirik daude. Eta beste batzuk aldizkako geldialdia egiten dituzte. Bada, Kafeka Hamaika telebistari jakinarazi dionez, garraio grebaren ondorioz hornidurarik ez dutenez, ekoizpena 5 egunez gelditzea erabaki dute. Gaur hasita hurrengo asteazkenera arte. Hori bai, lan gatazka konpondu ezkero jarduera berriore martxan jarriko luketela nabarmendu dute. Eta ArcelorMittalek jakinarazi dionez Hamaikari arazoak batez ere Gipuzkoako plantetan dituzte. Sí, tenemos muchos problemas para poder sacar el producto terminado, para expedir el producto
especialmente en Bergana, también con bastantes problemas en Olaberria. Bestetik, Bilboko portua grebak Hego Euskal Herrian izan dituen arretegune handietako bat izan da. Azpiegiturako agintaritzaren arabera, biltegiak bere ahalegaren 40%an daude. Berreiz Transbilbaok portuko garraio konpresak adierazi duenez, portura ez dira ia kamiorik sartzen. Te aseguro que el puerto de Bilbao está parado. Gipuzkoara goaz orain dudan Arbeo Ezkion zaude, abiadura handiko trenaren horren inguruan. Hain justu, Bart kanpaina bat abiatu dute abiadura handiko trenaren alternatiba gisara, tren soziala oskotzeko zertan datzaudan. Halaxe da Arabako eta Nafarroko trenaren aldeko plataformek Burgosekoekin batera kanpaina berri bat abiarazi dute HT proiektuaren aurrean alternatiba bat lantzeko helburuarekin. Nafarroa trenaren alde, Araba tren sozialaren alde eta Burgoseko Miranda por el tren eta Bureba es futuro mugimenduek osatzen dute trenaren aldeko alternatiba. Eta nabarmendu dutenez proposamen sendo bat egin nahi dute azpiegiturak hobetuko dituena eta oraingo ibilbideak dituen gune korapilatsuak kenduko dituena. Horretarako crowdfunding kanpaina bat abieratu dute, datozen bilabetetan martxan egongo dena eta 12.000 euro lortze dute helburutzat. Xedea trenbideetako ingenieriek egindako azterketa batek bermatuko duen alternatiba garatzea da adostasun handiagoa bilduko duena eta lurraldearen kohesioa ziurtatu beti ere bertako biztanleen beharretara egokituta eta ingurumenari ahalik eta kalte txikiena eraginez. Burgos, Araba eta Nafarroako trenaren aldeko plataformek gaurko egunarekin abian jarri dugun crowdfunding kanpainaren berri eman nahi dizuegu. Kanpaina honen helburua gaur egun atzerendako tren korridore esklusiboa den proiektuaren aurrean benetako azterlan alternatiba bat lantzea da. Azterlan honek egungo trenbidearen bikoizketan eta honen hobekuntzan eta doikuntzan datza Nafarroari dagokienez. Proposamen sendo honek gaur egungo azpiegituren hobekuntza garrantzitua suposatuko du. Egungo trazadurak dituen honetatik mota guztietako trenen ibilera ahalbidetuko dugu. Goi abiadura eta prestakuntza handiak, distantzia motz, ertaineko eta luzeko trenak, merkantziak eta abar. Soluzio honek, Adifen eta Renfen ordezkaritza duten sindikatu guziek maiatzaren 14an aurkeztu zuten hitzarmena babesten du. Crowdfundingaren helburua 12.000 euro biltzea da. Arestian aipatutako azterlan finantziatzen lagunduko diguna eta kanpaina 2 hilabetez luzatuko da. Ekimen honen helburua trenbidetako ingenieritza azterketa batek bermatuko duen alternatiba bat garatzea da. Hau guztia kontsentsu handiago batez egina eta lurraldearen kohesioa ziurtatuko duena bertako biztanleen beharretara egokitua. Honekin batera, gaitasun teknikoak gehituko zaizkion alternatiba izango da. Merkantzien garraiorako ere balioko duena eta ingurumenarik kalte askoz txikiagoak eragingo dizkiona. Gainera, Frantzian egiten ari diren abiadura handiko trena ere bada albiste gurean izan ere, tren berria Euskal Herrira iristea dute helburutzat behin proiektuaren dirustatzea onartuta zeintzuk dirazken xetasunak udane. Hain justu iragan astean izenpetu zuten Okzitaniako Tolosan abiadura handiko trenaren edota zehatzago esana hego-mendebaldeko egitasmo handiaren finantziazio plana. Bordele Tolosa Akize trenbide berriaren finantzaketa protokoloan 25 erakunde publiko hartuko dute parte eta aurreikusten dute 14.000 milioi euroko gastua izango duela. Testuinguru honetan tren linea berri honen aurka dagoen KADE erakundeak errekurtsoa jarriko diola adierazi du Girondako departamentuarekin batera eta adierazi dute datorren hilerako manifestazioa deituko dutela. Emmanuel Macronen gobernuak Bordeletik Okzitaniako Tolosara eta Akizera tren azkar berria eramate aurre ikusten duen hego-mendebaldeko egitasmo handiaren proiektua iaz berriro martxan jarri ondoren, urtearen amaieran hainbat kolektibitate ezberdinetan abiadura handiko trenaren proiektuaren dirustatzeko bozketak egin zituzten. Akitania berriko presidenteak Alain Rosetek ez zuen aspaldi amestutako proiektua aireratzeko aukerari galdu. Finantzak eta espedientaren eztabaida eta bozketa instituzionalaren prozedura urte amaitu baino lehen finkatu ondoren proiektua babes ofiziale jaso du.
Okzitaniako prefektuak txalotu du proiektua kudatuko duen sozietatea sortzez gain Frantziak Akitania Berriko eta Okzitaniako eskualdeek eta 25 kolektitatek proiektua aberasteko plana onartu dutela. GPSO egitasmoak Bordeletik Okzitaniako Tolosara eta handik Espainiar mugara zabaltza bilatuko lukeela nabarmendu du Estatu Frantsesak Okzitanian duen ordezkariak aipaturiko agirian. Hori ala bi helburu zehaztu ditu. Epe ertainean Bordele Tolosa Akize ardatzan abiadura handiko sareko gaitasunak hobetzea. Eta bigarren fase horren helburua epe luzera trenbide berria mendebaldeko kostatik Akizera eta Espainiara eramata litzateke. Euskal Herriari dagokionez garrantzia badu proiektuaren koordinatzaileak aipagai izan duen bigarren xedea, naiz eta batere zehatza ez izan. Ondo da udan eskerrik asko gaiz aldatuko dugu orain izan ere biktimek aitortza eskatzeko epea zabaldadila eskatu du Foro Sozialak 10/2016 legeak aukera ematen die Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako herritarrei Espainiako estatuko poliziaren edo talde parapolizialen indarkeria jasan izana aitortzeko eskatzeko. Foro Sozial iraunkorraren ustez garrantzitsua da legea gaur egun egiarako eta erreparaziorako dagoen tresna nagusia baita ordea, biktimen aldetik ez du orain arte arrakasta handirik izan eta hori dela eta aitortza eskeak egiteko epea berriro irekitzeko eskatu du Foro Sozialak Bart Donostian egindako agerraldian eskariak egiteko epea berriro zabaltzarekin batera, komunikazio kanpaina egoki bat egitea ere galdegin dio foroak Eusko Jaurlaritzari, baita biktimei laguntzeko hurbileko zerbitzu bat martxan jar dezala ere, bitarteko eta prestakuntza egokiekin. Bada, biktimak izpide PSOEren hipokresia kritikatu du Martxoak 3 elkarteak, hain zuzen ere, memoria taldeak sozialistei gaitzetzi die ikerketa batzorde bat eratzaren aurka egin izana eta gertaera argitzeko bidea zein den azaltzeko eskatu dio estilan hau. Gasteizko sarraskiaren 46. urte hurrenetik 3 aste pasa diren honetan Espainiako Kongresuak ikerketa batzordea sortzea eragotzi du PSOE, PP, Vox eta Ciudadanos alderdien ezezko botoaren bidez. PSOEren bozeramaile Hector Gómezek adierazi duenez batzordea ez da martxoaren 3ko sarraskia ikertzeko tresnarik egokiena eta elkarrizketa eskaini du lortu nahi den helburua errazteko beste mekanismo batzuk bilatzeko. Gasteizko sarraskia argitzeko ikerketa batzordea sortzeko ekimenari atea itxi diote Espainiako Kongresuan PSOE, PP, Vox eta Ciudadanosen ezezko botoen eraginez. Bereziki PSOEk agertu duen jarrera kritikatu du Martxoak 3 elkarteak eta alderdi sozialistaren inkoherentzia eta hipokresia salatu du. Horrez gain, Gasteizen gertatutakoa ikertzeko beste mekanismoak zeintzuk diren argitzeko eskatu dio elkarteak. Martxoak 3 elkarteko kideok PSOEren inkoherentzia eta hipokresia salatzen dugu. Izan ere, sarraskiaren urterrenean monolitora loreekin joan ziren, eta egun gutxira duela 46 urte eskatzen ari garen egia, justizia eta erreparaziorako eskubideari ateak ixten jarraitzen dizkiote. Talde sozialistak Madrilgo Kongresuan duen bozeramaileak bere taldearen jarrera justifikatu du beste mekanismo batzuk daudela esaten. Beraz, Martxoak 3 elkartetik beste mekanismo horiek zeintzuk diren publikoki azaltzeko eskatzen diogu PSOEri, loreetatik ekintzetarak pasatzeko unea delako. Ez dugu etxiko hansturara kondenatu nahi gaituen lotxaren norma hau hausteko ahaleginean. Lanean jarraituko dugu, ez baikaude bakarrik injustiziaren aurkako borroka honetan. Bestalde, Euskal Herria Bilduko Kongresuko bozeramaile Mertxe Aizpuruak agerraldia egin du Espainiako Kongresuan eta Gasteizko sarraskiaren inguruan Kongresuaren erabakia deitoratu eta ikertzen jarraitzea ezinbestekoa dela adierazi du. Benetan neurriak hartzea inpunitatea da horren atzean dagoena, inoiz ez dira hartu neurriak, inoiz ez da arakatu, ez da investigatu ze gertatu zen Martxoak 3ko hartan, beharrezkoa da eta familiei, biktimei zor diegun zerbait da, ze bestela impunitatean eroriko ginateke berriro ere argitu egin behar da gertatutakoa, nork eman zuen agindua eta guzti hau beharrezkoa da bigarren mailako biktimak ez egoteko.
Bestetik atzoko egunez Barakaldoko gurutze frankista bota du Ernai Gazte antolakundeak bere egin du Erandioko ikur frankistaren aurkako erasoa ere eta adierazi Bizkaian ez dela geratzen monumentu frankista publikorik. Ernaik azaldu du ez duela bere jarduna ikurra kentzera mugatu eta herriaren memoriarekin konpromisoa azaldu du. Esanez, egiazko memoria justu baten aldera lerrokatzen direla, fasismoak herri honetan eragindako mina eta zapalkuntza argitara aterata. Era berean, eskuin muturraren egungo espresei aurre egiteko asmoa adierazi du. 1978ko erregimenarekin hautsi eta bestelako Euskal Herri bat eraikitzeko behar ezinbestekoa azpimarratzen dutela gehitu dute adierazpenean. Kabo Kilatesen omenezko gurutzea kendu beharreko ikurren zerrendan zuen Gogora Institutuak eta 36ko gerraren hasieran hirian gertatutakoak azaltzeko plaka batzuk jartzeko asmoa adierazi zuen Barakaldoko udalak 2020 urtean. Ordutik, baina ez zen aurrera pausorik egin. Eta gaizatu da Gasteiza bueltan hezkuntza sisteman jatorri migratzailea duten gazteen egoera aztertzeko asmoz ikerketa bat egin dute Stella sindikatuak eta Ikusbide elkarteak. Horretan ondorio argi bat atera dute sare publikoko ikastetxe batzuetan pilatzen dira jatorri migratzailea duten ikasleia denak. Gasteizko sare publikoko hainbat ikastetxetan egin dute azterlana, baina emaitzak baliagarrak dira Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako sare publikoaren argazki ateratzeko. Stella lankideak landu du gaia. Stella sindikatuak eta Ikusbide elkarteak ikerketa bat egin dute hezkuntza sisteman jatorri migratzailea duten gazteen egoera aztertzeko. Ondorioztatutakoarekin mahai gainean jarri dituzte eskola segregazioari buruzko datuak, izan ere txostenaren arabera sare publikoko ikastetxe batzuetan pilatzen dira jatorri migratzailea duten ikasle ia denak. Hezkuntza lege berria eztabaidagai izaten ari den honetan, Stella sindikatuak eta Ikusbide elkarteak jatorri migratzailea duten ikasleen eskola segregazioa Gasteizen lana aurkeztu dute. Ikerketa Gasteizen DBH-ko 4. maila ikasten ari diren sare publikoko ikasleen 75%ari igorri diote. Txostenaren arabera, maila horretan ikasten ari diren Gasteizko 10 gaztetatik 8 jatorria atzerritarra dute, eta mota horretako ikastetxeetan biltzen dira pobrezia egoeran dauden ikasle gehienak. Azterlana Gasteizko sare publikoko hainbat ikastetxetan egin dute, baina emaitzak Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako sare publikora estrapolatu daitezkela adierazi dute. Euskal Autonomia Erkidegoak oro har eta Gasteizek bereziki Espainiako estatuko eskola segregazioko indizerik handiena du, bigarrena baita Madrilen atzetik, eta eskola pribatu eta itunpekoen batez besteko kopururik handiena du Europan. Steilaseko ordezkariek hezkuntza sistemaren dualtasunari egozten diote segregazioaren arazoaren jatorria. Izan ere, ikasleen ia erdiak itunpeko ikastetxeetan matrikulatuta daude. Eta zaila ikusten dute segregazioarekin amaitzea mota horretako ikastetxeen pribilegioak amaitzen ez badira. Badaguneko kontuak horrela direla, iritsi gara albistegiaren bukaerara. Kugaidantza taldeak aurtengo 22. korrikaren kantuaren koreografia egin du. Hala hitzekin korrikan soilik ez, kilometroetan zehar dantzan ere aritzeko deia egin dute dantzariek. Pauso horiek ikasten utziko zaituztegu orain jarraian eta horrela besterik ez guraldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11 puntu satarian ondo izan eta bihar arte.